Mugagabe duten bi muikor linea 59 euroren truke, azken prezioa. Kontratatu 17 berrogeian dendetan edo euskaltel.eusen. Imagina ezazu oinak lurrean izanik balioa sortuko duen etorkizun bat. Berdintasunaren bitartez desberdintasuna ekidingo duen etorkizun bat. Eta gure ingurunea zainduko duen etorkizun bat. Zorionez, etorkizun hori ez da leku bat, hemen eta orain egiten dugunaren ondorioa baizik. Etorkizuna orain, Gipuzkoako Foru Aldundia. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi du legez kanpokoa dela euskararen ezagutza aintzat hartzea Gipuzkoako Foru Aldundiaren menpeko Uliazpi Fundazioan 34 lanpostu betetzeko oposizioan. 2021ko uztailean onartu zuen Uliazpik 34 zaintzaile kontratatzeko prozesuan euskararen ezagutza B2 titulua baldintza zen 32 posturentzat eta meritua beste birentzat. Betekizun hori ordea bertan bera utzi du auzitegiak. Sententziak dioenez, euskara normalizatzeko plana ezin da lehenetsi oinarrizko eskubideen aurrean. Horrela, lanpostu publiko bat eskuratzeko baldintza eskaeraren ezagutza izateak enplegu publikorako eskubidea urratzen duela ebatzi du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak. Eguerdion guztioi 12 pasata direla iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea hizkuntza eskubideez hitz egiten hasiko gara gaurkoan, izan ere auzitegiak ebatzi du oinarrizko eskubideen aurka egiten duela 34 zaintzaileri euskaraz jakitea eskatzeak. Horren aurrean Uliazpiko langilek protesta egin dute epai euskarafoboaren aurka. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi du ezin dela euskaraz jakitea eskatu Gipuzkoako Foru Aldundiaren Uliazpi Fundazioan zaintzaile gisa dauden 34 lanpostuetako bat lortzeko, oposaketen bidez bete beharreko lanpostuak alegia. Luis Javier Murgotio epaiak sinatutako epaiaren arabera, euskararen normalkuntza plana ezin da oinarrizko eskubideen aurretik joan, eta euskara kasu honetan baldintzatzaile izateak urratu egiten du hizkuntza eskakizuna egiaztatzen ez dutenentzat lan publikoa egiteko eskubidea. Euskalgintzaren Kontseilua hizkuntza eskubideen behatokia UEMA eta labek oso larritza jo dute epaia, eta botere judizialaren oldarraldian beste urrats bat dela adierazi dute. Epai horren aurrean Gipuzkoako Foru Aldundiak helegite jarriko duela iragarri du. Garbine Mendizabal Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendariak nabarmendu du euskaldunok eskubide osoa dugula zerbitzari publiko guztiekin euskaraz egin ahal izateko. Uliazpi Fundazioa Aldundiaren erakunde autonomoa da eta dibertsitate funtzionala duten pertsonei eta haien senidei zerbitzu ematen die. 2021ko uztailean 34 zaintzaileren lan deialdia argitaratu zuen, eta horietatik 32an euskararen oinarrizko ezagutza eskatu zuen. Langileen ezagutza tasa normalizaziora gerturatu eta erabiltzaileen eskubideak bermatzeko helburuarekin. Auzitegiak baina ebatzi du oinarrizko eskubideen aurka egiten duela 34 zaintzaileri euskaraz jakitea eskatzeak. Testuinguru honetan Uliazpiko langileek protesta egin dute goizean EAEko Auzitegi Nagusiak hartutako erabakia epai euskarafoa dela salatuz, labek eta elak deituta. Langileentzat kolpe gogorra izan da epaia, iritzi diote hutsan uzten duela azken urteetan egindako lana. Eta euskara hizpide dugula azterketak euskaraz egiteko eskarari erantzun bat zor diola heldu da gaur frantses hezkuntza ministroa Bordelera. Euskaraz! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Eta oztopoaren tamaina ikusteko, hortxe dago adibidea, ez? Ipar Euskal Herriko ikasle, ehunka eta ehunka ikaslek oinarrizko eskubideetako bat, azterketak beren hizkuntzan egitea urratua dute. Eta horren aurrean, desobedientzia esango nuke zilegi ez ezik beharrezko ere gertatzen dela.
Eta gaiz aldatuta beste preso bat hilik agertu da Euskal Herriko espetxe batean, 24 orduan bigarrena. Oraingoan Martuteneko kartzelan izan da, presoa gizonezkoa zen, 57 urte zituen eta erizaindegian zegoen han artatzen ari zirelako gaitz fisiko bat zela. Eta goizeko 8 aldean espetxeko funtzionarioek ziegak ireki zituzten goizero bezala, presoen egoera kontrolatzeko eta hilik topatu zuten erizaindegiko gelan. Hildakoa behin-behinean zegoen preso, bakarrik zegoen gelan eta ez zuen indarkeria zantzurik Eusko Jaurlaritzak jakinarazi duenez. Bezperan beste gizonezko preso bat agertu zen hilik Zabaian, hura ere espetxeko zaintzaileek aurkitu zuten goizeko 8etan ziegak ireki zituztenean presoen egoera kontrolatzeko. 22 urte zituen eta 2020ko irailetik zegoen preso. Nerea Melgosa, Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politika sailburuak deitoratu du gertatuan eta esan du ez dela goikoa bi preso hiltzea haintarte laburrean, baina espetxeko osasun langileen aurreikuspenetan sartzen dela arrisku hori. Aldiz, politika arloko gaiei heldu diegula oposizio osoak azalpenak eta neurriak eskatu ditu ate birakariei dagokienean. Hain zuzen ere, ate birakarien eztabaida piztu da hauteskundeen atarian, hainbat enpresa pribatuk Eusko Jaurlaritzako 5 goi kargudunoi fintzatu dituztela eta euren ardura politikoak utzi eta 2 urte igaro aurretik hasi dira arlo pribatuan, naiz eta 2014ko bateraezintasunen legeak ez duen horretarako baimenik ematen. Lege horrek berak ordea parteko baimen bat lortzeko aukera jasotzen du. Interesatuak lanpostu berriaren informazio guztia helarazi behar dio administrazioari eta gobernantza sailak erabaki behar du eskaera aintzat hartu ala ez. Bada 5 goi kargudun horien artean 4 aparteko baimenan lortu zuten, baina beste batek ez, espriko zuzendarioi Alexander Arriolak. Ate birakariak, entzufismoa, adiskidekeria ez dira kontu normalak, ezin dugu pentsatu hori guztia normala denik, eta kezkatzen gaitu gaur izpide ditugun kasu hauek ez ote duten normaltasun sentsazio hori herritarren artean gehiago hedatzen. Ate birakariak gertatzen baldin badira, zergatik gobernuak dituen mekanismoak hori gerta ez dadin, zergatik ez duten behar bezala funtzionatzen. Egin zuten derregorrezko konsulta hori, batzorde honi, jakiteko, hasi behar zituzten jarduera pribatu horiek, bateragarriak ziren edo ez, ordurarte funtzio publikoan izandako jarduerarekin eta izandako eginkizunekin. Eta 4 personek jaso zuten baimena edo baiezkoa aktibitate berri horretara pasatzeko. Martxoak 2 ditu gaur eta egun honekin 10 urte betetzen ditu Ernai Gazte antolakundeak Lizarran aurkeztu zen egitasmoa independentzia eta sozialismoa borroka askatzaile berriekin txirikordatzeko eta gaur egun helburu berarekin jarraitzen dute lanean gazteek. Hamarkada bat ospatzeko hainbat ekitaldi antolatu ditu Ernaik eta hain justu hortaz aritzeko kameraren beste aldean dugu Txomin Aiartza. Kaixo Txomin. Eguerdion. Tira, esan dugu ez da, 10 urte betetzen ditu gaurko egunarekin Ernaik arin esaten da, baina ez da gutxi ospakizun ekitaldietan sakondu baino lehen beraz. Txomin, konta iguzu, nolako balorazioa egiten duen gazte antolakundeak azken 10 urte hauetaz? Bai, bueno, nik uste 10 urtek askorako ematen dutela, ez? Eta bizipen asko eta itsasgora eta itsasbera asko izan ditugula azken 10 urte hauetan, baina bueno, nik uste gaurko egunean eta balorazioa egiterako momentuan balioan jarri nahi ditugula, bereziki 3 eremu nagusitan edo gazte antolakundeak egindako ekarpena, ez? Batetik, ezker abertzaleari dagokionean, gu bai uste dugula, ez? Urte hauetan, gazte antolakundea izan dela milaka gazteren eskola politiko batetik, eta beste alde batetik ere, ez? Kontuan izan da, Ernai ziklo politiko berrirako gazte antolakunde izateko sortu zela, nik uste bai bete izan dugula, ez? Funtzio garrantzitsu bat, gure mugimendua bera Euskal Herrian irekitzen ari zen fase politiko berrira egokitzeko, ez? Eta gaur egunean ere horretan darraigula. Izan proiektu politikoa bera eraberrituz, feminismotik edo bestelako borroka garaikidetatik, izan kultura militantean, ez? Bueno,
garaira egokitutako proposamenak eginez, egiteko moduetan, formetan, eta bar. Uste dut hori, batetik badagoela Gazte Antolakundeak Ezker Abertzaleari egindako ekarpena, bigarrenik uste dut ere, balioan jarri nahi dugula azken urte hauetan Euskal Herriaren eraikuntzan egin dugun ekarpena, izan prekarietatearen borroka erdigunean jarrita, izan nazio ikuspegitik edo, jardunda nazio gatazka bera, azeleratzen eta gazteriaren artean zabaltzen, Eta hirugarren eremu bat nik uste ezinbestean aipatu behar dena bada, gazteriari eta oro har gazte mugimenduei egin diegun ekarpena eta egiten diegun ekarpena 10 urte hauetan, Uste dut hor, segi desegin zen garaian, Euskal Herriak eta gazteriak, behar zuela gazte antolakunde bat. Ez zuen behar gazte antolakunde bat nik uste, segi sortutako hutsunea kubritzeko, baina behar zuen gazte antolakunde bat uste dut, gure herrian irekitzen ari zen fase politiko berri horretara egokituko zena, Eta uste dut horretarako sortu zela ernain, eta zentzu horretan ekarpen handi bat egin dugula, eta egiten dugula, milaka gazteren borrokarako espazio izanik, Hori batetik eta beste alde batetik ere, uste dut, azken urte hauetan, ehundaka eta, antolakundetik pasatu diren milaka militantes, aritu izan garela, herri, auzo, ikastetxe, gaztetxe, gazte mugimenduetan lan egiten, beti ere txinaurri lanaren filosofiaren baitan, eta uste dut gazteriari eta gazte mugimenduei dagokionean ere, ekarpen handia egin dugula, Beraz, hiru elementu hauek aipatuta, nik uste ekarpen hori kontutan hartuta batetik, zein beste alde batetik, Momentu honetan Gazte Antolakundearen egoera osasuntsua ikusita orokorrean balorazio positiboa egiten dugula, Esan bezala, gure akats eta hutsune guztiekin, baina kontutan hartuta azken urte hauetan, Gazte Antolakundearen 10 urte hauetan, bai izan garela Euskal Herrian eragile esanguratsu bat. Bai, azken batean egia da, sorreratik hona testuingurua zeharo aldatu egin dela, Eta, balorazioa egin duzu orain, eta hor gaur eguneko zirtzela batzuk, Ebeltzen dizkio zuen helburu batzuk bere hortan jarraitzen dutela ere aipatuzu, hala ere, zeintzu dira egungo erronka nagusiak, Orain dugu aukera dena aldatzeko dinamika ere martxan jarri zenuten kurtso hasieran? Bai, ea 10. urte hurren honetara heldu garela erronkak ongi eta argi definituta. Justu aurreko ikasturte bukaeran egin genuen kongresua, nahiren 3. kongresua, eta bertan tarte berezia eskaini nahi izan genion testuingurua eta inguratzen gaituen errealitatea aztertzeari, Eta hor bi gako nagusi atera genituen, edo bi titular nagusi, Batetik gazteria egun dela belaunaldi krisi batean murgila nazio gatazka nolabait lausotu egin zela, Orduan, horren aurrean, zehaztu genuen erronka nagusiena bada, gazte fronte baten osaketaren behar izana, hau da, ikusita azken urteetan nola gazteriaren bizi baldintzak modu nabarmen batean kaskartu diren, bagenuela behar izana, gazteon bizi baldintza duinak eskuratu alizateko eta gazteok, bestelako bizi eredu batzuk eraiki alizateko olatu zabal bat osatzekoa, sektore zabale eta nitzez osatua eta gure puntu komunei heldu eta batera ekingo ziona, Ondorioz, hori da zehaztu genuen erronka nagusiena eta horretan ari gara, Eta, zentzu horretan, ikasturte hasieran martxan jarri genuen, orain dugu aukera den aldatzeko kanpaina bada, zentzu horretan ekarpen bat, gure antolakundearen izenean egiten duguna, baina badago ere, gazte fronte hori ulertzen dugu asko zaratago ere badoala eta badela gazteriaren baitan espazio zabaletan lan egitearena. Hori da markatu genuen erronka nagusiena eta bestetik lehen aipatu dudan bezala, nazio
pultsuaren apaltze horren aurrean nazio gatazka bera azeleratzea, nazio iruditegia berriz mahai gainean jarriz eta eremu desberdinetatik, kiroletik, antifasismotik eta bar, nazio gatazka hori azeleratuz. Eta orain ordea urteurrena ospatzea dagokizue bere horretan, eta hor zer duzu esku artean, ez? Bestak beste ari gara izeneko egunak antolatu dituzu Euskal Herri luze eta zabalean? Bai, hori da. Uste orain bagabiltzala, ez? Urteurrena bera ospatzen eta ospatzea zaratago ere aldarrikatzen ere, ez? Eta zentzu horretan, aipatu duzun moduan, Euskal Herriko hamarnaka eta hamarnaka herritan ari gara egunak antolatu ditugu, eta horretan ari gara orain, herri egunkako egitarauak garatzen, eta konkretuan gaurko egunez ere Euskal Herriko kampusetan egun osoko egitarauak ari gara egiten momentu honetan bertan, goizean hitzaldiekin, eguerdian baskariak eta arratsalde eta gau partean ere gaueko aisialdi eskaintza batekin, ez? Eta bereziki esan dudan moduan, baliatu nahi izaten ari garela egun hauek, sarritan aipatzen denez, gazteriaren antolaketa eta konpromiso ez horren aurrean, esateko ere ari garela, ez? Ari garela aldatzen, ari garela borrokan herriz herri eta auzoz. Hala ere, ospakizun handirako data apirilan jarria duzue, Elorrion izango da aurtengo gazte topagunean, eta adierazi duzue aurtengoa berezia izango dela, ez? Zerekin aurkituko gara Elorrion? Nik uste aurkituko garela hain justu ere ari garen horren erakusleio batekin, ez? Lehen aipatu dudan moduan, ez? Zerritan eratzen dira, ez? Ideia eta iritzi batzuk gazteria ez garela konprometitzen, ez garela antolatzen, pasibitate eta erosotasun batean gaudela gotortuta, baina nik uste horren aurrean Elorriko gazte topagunea bai izango dela, ez, milaka gazteren konpromisoaren erakusleio, izango dela gazte boterearen erakusleio eta izango dela gazteok dugun gaitasun horren erakusleio, ez? Eta zehatzean bai aurkituko garela, ez, egitarau politiko zabal batekin, gazteriari lotutako hainbat problematika eta gai landuko dituena, agenda politiko eta sozialean dauden hainbat gai ere landuko dituena, maila internazionaleko islari eta hitzaldiak ere izango dituena, baina baita ere, egitarau politikoaz gain aisialdi eskaintza zabala ari garela antolatzen egunetan zehar, herriko espazio desberdinak hartu, ez? Eta bestelako aisialdi eredu bat sustatzeko, eta horrez gain, nola ez musika eskaintza zabala ere izango dugu gauean zehar, Euskal Herriko eszenaren zabaltasuna ordezkatzen duen. Ondo, honekin hemen utzi behar dugu konexioa Txominea arrakastatxoa, suertatzen diren aipatu ditugun guztiak, beraz eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, zuei. Orain ordea Gasteiza egingo dugu Arabar hiritik datozen azken berriei heltzeko, eta horretarako Nerea Gartzia lankidea dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Nerea? Kaixo, eguerdion. Tira, hasteko biharko egunera begira jarriko gara, izan ere Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarriaren 26an bidalitako azken proposamenari, eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erakundeek parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Gauzak horrela, Memoria Gunea nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar da orain, ezta? Bai, azken asteotan Martxoak 3ko Memoria Gunea albistea izan da. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Ostiralean berriz, Gasteizko udalak estatutuak sinatuko ditu. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari, eta horrekin hitzitzat jo du Memoria Gunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Erakundeek patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Horrela, prozesuak hainbat hilabete geldirik egon ondoren aurrera egin du. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta 3 erakundeen parte hartzea
berretzita uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin, eta horrela beteko dela Gasteiztar asko eta askoren nahia, 1976an izan ziren gertakari eta malgarri haien inguruko aitortza eta memoria egiteko. Gobernuaren kontseiluak argi berdea eman dio, Arabako Foru Aldundiak martxoak 3 memoria gunea fundazioan patroi gisa parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzaileak onartu ditu. Memoria gunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. 2021eko hitzarmena errespetatu beharko dute, fundazioaren estatutuen helburuak zuzenduko dituzte eta biktima bat egongo da lehendakari ordetza postuan. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarria esan prozesio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021an adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Gauzak horrela memoria gunean nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Bestalde, Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Hain zuzen ere Gasteizko sarraskeren 57. urteurrena ostiral honetan izango da, biharko egunarekin, eta urtero antolatzen den omenaldiaz eta manifestazioaz gain martxoak 3 elkarteak zenbait ekintza antolatu ditu, bakigu zeintzuk diren Nerea? Bai, besteak beste ostegun honetan, Vital Fundazio Kulturunean arratsaldeko 7etan martxoak 3ko dokumentala proiektatuko dute. Ostiralean, martxoaren 3an, omenaldia egingo diete erail zituzten 5 langilei arratsaldeko 6etan eta 6:30etan manifestazioa hasiko da martxoak 3ko plazatik. Bada honekin biharko egunera adi izango gara Nerea, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, aio. Teatroen kultura arlora egingo dugu salto, ikus entzunezkoei helduko diegu hain zuzen ere jarraian, eta horretarako kameraren beste aldean dugu Gaizka Izagirre Gaztezuloko zuzendarian. Telesail eta filmen gomendioekin dator gaurkoan. Gaizka, kaixo? Kaixo, egunon, eguerdian. Eguerdion, tira bat, transexualitateak fikzioan duen lekuari erreparatuko diogu gaur, eta horretan hasteko asteburura begira jarri behar gara une batez izan ere Berlinel Zinema Jaialdiko sariak banatzeko ekitaldian zeudenek ezin izan zuten irribarrea gorde Sofia Oterok malkotan egin zuen esker mezua entzutean. 8 urteko basauriarrak aktorerik onenaren zilarrezko hartza irabazi du Estibaliz Urresolak zuzendutako 20.000 especies de abejas filmean egindako lanagatik. Lehenengoz paritu da kamera baten aurrean, aur trans baten larruan. Aipatutakoa ez da edonolako gaia gainera, beraz, konta eguztuia nola landu hoi den fikzioan alako afera?
Bai, nik uste badela gai importante bat, pixkat mai gaineratzeko, eta, bueno, zuk aipatu duzun Berlingo zinema jaialdiaren aitzakiarekin, eta, bueno, hain pozgarria izan den albiste horrekin, ez? Bai pelikula, bai Esti Urresolaren lana, bai eta batez ere Sofia Oterok gorpuzten duen aur transexual horren historioa, bueno, historioak muga guztiak zabaltzea eta muga guztiak pasatzea oso importantea izan da, ze, bueno, gai hau ja pixkat badago ja pilpilean, ez? Eta pixkat zuri galderare irantzunez, nik sentsazio daukat, pixkat, atzera baigira bat eginez, zinemaren historian esango nuke, hola, pixkat zertzela batzuk emate aldera, nik uste, hasieran aipatu ere egiten etzen gai bat zen, transexualitatea zineman etzen existitzen, ez ziren transexualak existitzen, beraien ustez. Gerora iritsi ziren, baina sentsazio daukat pixkat iseka edo burla egiteko moduko pertsonaiak izaten zirela, pixkat karikatureskoak, eta gero, azken bola dauken duta, esango nuke, 80ko hamarkadan batipat, beti lotu direla pertsonaia transexualak prostituzioarekin, krimenarekin, drogekin, ez? Izan dira, nahiko pertsonaia traketxak oso gaizki landuak eta, logikoa den bezala, eta denok dakigun moduan, errealitatetik guztiz urruntzen direnak, ez? Gero iritsi ziren pixkat burleskea, eta 80ko hamarkadan, hasi ziren pixkanaka gauza berriak jorratzen, almodo barreek adibidez, eta orduan izan du prozesu bat pixkat aldatzen joan dena, eta esango nuke momentu honetan, badagoela garai batean, non errealitatetik nahiko gertu dauden istorioak kontatzen direla. Eta batez ere, importantea da, ez bakarrik pertsonaia transexualak sortzea fikzioan, baizik eta aktore transexualak benetan egotea, orain aipatuko ditut adibide batzuk, baina aktore transexualak kontratatzea pertsonaia horiek gorpuzteko, eta baita ere, naiz eta gaiaren erdigunean transexualitatea ez egon, pertsonaia transexualak kontratatzea, hau da, adibidez, Euforia telesailean Jules Bond pertsonaia gorpuzten duen aktorea transexuala izan arren, transexualitatea ez dago gatazkaren erdigunean. Eta hori ere importantea. Orduan, bilakaera bat egon da, eta zorionez esango nuke, azken bolada honetan, pixkanaka, pixkat errealitaterik gertuago daudela, historio horiek. Ez, eta aipatu duzu ez, badiela hainbat lan gai honi heldu izan diotenak, eta esaterako telesaiei dagokienez, baduzu afera honen bueltako gomendiorik? Bai, nik uste dut, badela telesail konkretu bat pixkat, bi dira aipatuko ditudanak, baina bereziki bat gustatzen zaita aipatzea beti, eta hau da, telesaila espainiarra da, Veneno izenekoa, A3 Media plataforman daukazu ikusgai. Hau da, Cristina Ortizen bizitza kontatzen duen telesail bikaina da, La Veneno bezala ezagunagoa zen transexuala. Nik uste izan dela, Espainiako transexualik pixkat ikono bilakatu den transexuala izan zen, medio guztietan azaldu zalako, izan zuen bere ibilbidea. Eta telesail honeko oso ondo irudikatzen du, frankismo osteko Espainia atzerakoi, homofobo eta ultrakatoliko horren erretratu hori oso ondo islatzen du, eta nola talka egiten duen transexualitatearekin, ez? Orduan, telesail hau zoragarria iruditzen zait, eta, egia ezaguna dela, baina, egongo dira ikusle askok ikusi ez dutena, orduan, gomendio irmoa telesail hau ikusteko, eta bigarren hau, estatu batuarra da, hau da Pose izeneko telesaila, hau HBO eta Disneyen daukazu ikusgai, 3 denboraldi dauzka, eta hau ere interesgarria baita ere, azteko aktore guztia transexuala direlako. 80ko hamarkadan girotzen da telesaila, New York hirian, LGTBIQ plus kolektiboko pertsonak dira afroamerikarrak batipat, afroamerikarrak eta latinoak, eta nagusiki nik uste emakume transak direla kasu honetan. Orduan, hor tartean sartzen dira IESaren pandemia, drogen mundua, prostituzioa, LGTBI fobia, eta beste hainbat auzi sozial sartzen dira traman, eta oso telesail interesgarria da, eta gomendatzen dizudana batipat, aipatzen nahi gai hau hobeto ulertzeko oso telesail berezia da, Pose. Bi horiek gomendatuko nizko telesailera arloan. Eta bukatzeko film luzeei dagokienez, zein aipatuko zenuke? Bai, film luzeetan egia da egon direla pixkat zinemaren historian adibide ugari horienik, orain momentu honetan dokumental bat gomendatu nahi dizueke. Filminen ikusgai daukazuna eta telesail dokumental bat zoragarria, oso delikatua, Petit Phil izenekoa, frantziarra, 7 urteko Xaxaren historioa mutil baten gorputzean harturik dagoen neska bat da protagonista, eta Sebastian Lisfi zuzendariak, iruditzen zait, egin duela erretratu oso delikatua, oso arretatxua, batez ere Xaxaren esperientzia kontatzeko eta baita ere bere familiak
nola bizi duen transmititzeko, ez? Oso dokumental nire iruditzait eredugarria, hunkigarria eta zoragarria. Eta benetan, nik uste, ikusleen gehiengoak malko biziz bukatuko dezutela dokumentala ikusten, baina da, benetan oso berezia eta oso delikatua. Ondo da, Gaizka, beraz, gomendio hauekin hemen utzi behar du konexioa, puntatuta geratzen dira guztiak, ikusteko pendiente, beraz, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuei, eskerrik asko ondo izan. Tira, eta gomendio hauekin ere hemen utzi behar dugu gurean gaur magazineko lehen biziko atala. Izan ere, laster gara bueltan eguneko elkartzetan nagusiari heltzeko gaurkoan Juan Maria Aburto Bilboko alkatea izango dugu gurekin, beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Inperruan itorintzen bizitzaren bidean, errebitartean ikasi nuen jendartean. Inperruan itorintzen bizitzaren bidean, errebitartean ikasi nuen jendartean. Itxinituen begiak ireki nuen arima, atzean utziko nuen galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Nora goiz garikoitz. Tik. Espainire. Etxai asko ditut, zindakizut, benetan diotxut, guzti zurrut, gura nautzut, ikerri zaitut, irriparre ilun, begirada lizun. Errepide bazterrean utzitako bezarkadak, jasotako labankadak, bizitako uneak. Ez da nahiko izango zure azkenengo azken tango, Parisen ero Durango, Nariñarin tapandan. Ikusitakoa ez da egia izan, arantzezko bidea larroza zerenko, odei beltzak hortza darbilakatuko, negu gorria kolorez margotuko. Etxai asko ditut, zindakizut, benetan diotxut, guzti zurrut, gura nautzut, ikerri zaitut. Madama Biterdiak pasatzen dira eta horretarako gaur gurekin dugu Juan Mari Aburto Bilboko alkatea ondo etorri, gurera. Eskerrik asko. Eta hasteko atzoko eguneko Osasuna eta Atletiken arteko partidaren inguruan galdetu behar dizut, ez dakit tarterik izan zenuen ikusteko, ziur naiz, bai ez, nolako balorazioa egiten duzu? Bai, justu, heldu nintzen etxera, emaztea eta semeagaz partidu ikustera, izugarrizko ilusioaz, baina partido txarra izan zen eta guretzako emaitza ez da hain ona, baina beste aukera bat daukagu apirilaren 4an, hurrengo partiduan, eta hor kanporaketa hor irabazi behar dugu bai edo bai, ez dago beste aukerarik. Bai ez, bueltaren zain badira aukerak eta behintzat txarrenean ere ez euskal talde bat izango da finalean. Hori seguru dau, finalean euskal talde bat egongo da, baina gure asmoa da atletik izatea final horretan, izugarrizko girua sortzen da hirian bertan, eta behar dugu ilusio hori, hain urte bi hauek hain txarrak
izan ziren ondoen, behar dugu ilusio hori, eta atletik finalera badoa ilusio hori sortzen da bai edo bai, osea, horregaz gabiz. Bai, ez, eta atletik ez gabiltzala, atzo bertan Iribarrek 80 urte bete zituen, ez, enbaxadore bat bada, ez, eta tira, hor Bilbotik eta udaletik ere opari bat egin nahi izan dio zuen, eskultura bat ez hitz egin da, baina omen aldi bat ere egingo duzu ez, zer gehiago jakin daiteke? Bueno, lantzen ari gara, lehenik eta behin, eskatuko nizueke, ustea beragaz lan eitzea, Angelegaz, Jose Angel Iribarregaz egin behar dugu zehaztu nola izango den, non kokatu, eta bera izan behar da baita ere protagonista asuntu horretan, ez da. Baina nik uste dut oso merezitakoa dela. Angel izan da izugarrizko kirolaria, izugarrizko jokalaria, atletikeko ikono edarrena esango nuke momentu honetan. Oso kuriosoa da ikustea, nik beragaz nabenean kaletik edo ekitaldi batean, zenbat ume txiki hurbiltzen diren eta Iribar agurtzera, eta ume horiek ez dute ikusi Iribar, baina ezagutzen dute, eta hori importantea da. Eta gero pertsona bezala da izugarria. Nik atzo jaso nuen beraren deia, telefonoz deia, eskertzeko, eta nik esan nion Angel, eskertu ez, hau merezitakoa da, zorretan geunden zugaz, eta bera zegoen oso emozionatuta, eta, azken oparia falta zitzaion atzo, atletiken irabaz, garaipena ez da, baina, uste dut urrengoan oparituko diogula garaipena. Zentzu garrantzitsuena ere, opari hori aizian aipatu dugula, berarekin batera ere egitea, eta hor, aurtengo urtean gainera 125 urte beteko ditu klub txuri gorriak harin esaten da, baina ez da edonolako kontua, zer suposatzen du ez, alako klub bat izatea Urian? Ez dakit nola esan, izugarrizko arrotasuna, ze desberdinak gara, eta argi eta garbi geratzen da atletiken irudiagaz ezberdinak garela. Eta nik beti diot izugarrizko lotura dagoela atletik eta hiriaren aldetik. Hirian nabaritu egiten da atletik irabazten duenean eta baita irabazten ez duenean. Nabaritzen da giroan. Jende atletik irabazten duenean oso posik agertzen da, eta galtzen duenean nahiko tristura sortzen da giroan, ez da. Horrezegatik nik beti esan diot atletik eta udaletxeko artean egon behar diren harremanak oso estuak esan behar direla. Eta nik aipatuko nuke presidente guztiekin euki ditu dela izugarrizko momentu honak eta izugarrizko harreman honak baita ere. Beraz, urte hurrenak ere ospakizunetarako emango du? Bai, momentu polita ospakizun hori eitzeko eta ospakizun gehienetan segurazki Bilbon izango dira eta izenean baita ere agertzen da Bilbo, ez da? Bilbao, Athletic Club de Bilbao, ez da? Naiz eta Bizkai osoan atletik presente izan, baina Bilbo da geutzako behintzat lotura importanteena esango nuke, ez da? Bai ez, eta Bilbo batetik eta Kirolak bestetik izango du beste ekitaldi oso handi bat ere hemen Bilbon, ez? Frantziako turra dena Bizkaitik irtengo da, Bilbotik irtengo da, ez? Eta tira, luzea izan da prozesua ona iristeko, baina tira, iritsi egin da nola bizi izan duzu prozesu guzti hori? Prozesu luzea izan da, baina gero eta gertuago da momentu honetan, ez da? Prozesu izan da, oso luzea, 6 urte egon gara proiektua lantzen, Parisera joaten, beraiek Bilbora etorten, baina, ziurtasun eza batzuk egon dira prozesuan, baina azkenean lortu dugu, eta uste dut oso importantea dela turrak nahi zuela Bilbora etortzea.
Eta guk nahi genuen turra hemen eukitzea. Baina horrek esan nahi du, eraikitzen ari garen hiria edo eredua oso atraktiboa dala, ezta? Eta suposatzen du berriro Bilbon munduko mapan egongo dela. Eta izugarrizko marketingeko kanpaina izango da. Izugarrizko eragina eukiko du turra pasa ondoren, hainbeste herri desberdinetan, telebistatik eta komunikabidetik agertuko da turra eta agertuko da Bilbao, Bizkaia eta Euskadi. Eta segurazki jende askok erabakiko du irudi horiek ikusi ondoren Bilbora etortzea eta hori gure garapen ekonomikorako baita ere uste dut importantea dela. Bai, ez izan ez zer suposatzen du, halako ekitaldi bat Bilbon izatea garapen ekonomikoa bera aipatu zu, egia da ez jendetza etortzen da edo halako ekitaldiak ez jendetza mugitzen dutela, hor zer mezu duzu zabaltzeko? Bueno, guk argi daukagu turismoa momentu honetan importantea dela eta olako eventuak ekartzen dute turismo gehiago. Nik uste dut oraindik ibilbidea daukagula turismoaren inguruan, baina baita ere nahi digu turismo jasangarria. Eta horretaz gabiz lantzen baita ere, eta turrak baita ere olako preokupazioa du eta bion artean landuko dugu baita ere hori. Arduratzen gaitu baita ere hotelen prezioa eta hori nik uste dut nik mezu bat helaraziko nieke hotel guztiei eta da gure begira da, izan behar da luzera begira, ez urrengo hilabetetan. Guk uste dugu norbaitek badator, Bilbora badator eta izugarrizko ordainketa egin behar badu, segurazki igual ez du erabaki berriro bueltatzea. Eta gu nahi dugu jendea berriro bueltatzea. Horrezegatik geure begira da joan behar da apurtxuete luzerago, ezta? Hori da arduratzen gaituena eta nik uste dut normala dala prezioak igotzea, olako eventoa dagoenean, baina segun eta nola. Nik prudentzia eskatuko nieke hotelei. Bai ez, esperientzia ona izan dadin bere osotasunean, eta hor orain gaitzaldatuko dugu izan ere, tira ez, sexu abusuengatik bi pertsona atxilotuak izan dira azken asteburuan Bilbon, hau adibide bada izan ere tamalez, halako kasuak ez behin eta berriro gertatzen dira, alare badu garrantzia instituzioetatik zabaltzen diren mezuak eta hor noski Bilbotik ere bazabiltzate lanean ez, naizta momentu batzutan polemikak suertatzen diren, feminismoaren inguruan eta baror, zuek ze mezu duzue zabaltzeko? Lan eta lan jarraitu behar dugula. Behar dugu berdintasun mezua gizarteari helaraztea, ezta? Eta, badirudi ez dala erreza, azkenean nik uste dut aurrera pausuak emon ditugula, baina behar dugu paso gehiago ematea. Azkenean behar dugu emakumeak libre sentitzea Bilboko kaleetan. Eta kanpainekin jarraitu behar dugu, sensibilizazio kanpainekin, bai eskoletan, bai gazteen artean, eta bai gizarteari helarazteko olako mezuak. Baina baita ere, hirian dauzen puntu arriskutsuak baita ere hirigintza ikuspuntutik puntu horiek landu eta kendu eta horretaz gabiz mugimenduekin eta partido politikoen baita ere, ezta? Eta gero beste alde batetik guk ipini behar ditugu mahai gainean behar diren baliabide guztiak. Adibidez, oraintxe daukagu Bilboko autobusak emakume bat gabean eskatzen badu gelditu hementxe, neure ataria, neure portala hor dauta, nahi dut hemen jeitzi, holantze egiten da. Eta gero, baita ere, polizia beharrezkoa da, nola ez, polizia gero eta gehiago daukagu Bilboko kaleetan, eta geure asmoa azkenean da segurtasuna lortzea eta Bilboko emakumeak libre sentitzea.
Eta horrez, berdintasun horren bueltan ere badugu gainean, kasik martxoaren 8 bera, eta hor, besteak beste, Bilboko auzoetako Andrei omenaldia egin gura diezu ez, baina ikusi ditut irudiak eta oso ikusgarria eta polita ere bada egin duzuena, ez zer duzu esku artean? Izan zen oso polita, joan, egon nintzen pasaran egunean Uretamendi, Betolazan eta Zirkunbalazioan auzoetan, egon nintzen emakume batzuekin, gogoratzen dut Petri, Feli, Angela, eta, geure asmoa proiektu honegaz da, emakume hauen bizitza agerira ekartzera, ezta? Emakume hauek etorri ziren 50 hamarkadan, etorri ziren Bilbora, bizitza hobe bat, lantzeko edo aurkezteko, eta nik uste dut izugarrizko aleginak, izugarrizko esfortzua egin zituztela, beraien bizitza aurrera eroateko eta aurrera atarateko, eta nahi dugu hori ageri ekartzera beraien balioak eta beraien ekarpenak Bilboko historioari. Eta, geure asmoa da, 18 emakume horien bizitza, hori, herrian eta kasu honetan, auzoetan agertzea, mundu guztiak gai izateko, beraren historioa ezagutzeko eta beraren ekarpenak balioan jartzeko. Eta, aurretiago ere ez, aipatuzu polizia beharrezkoa dela, gaiz aldatuta horri helduko diogu berriz ere, izan ere jendearen ahotan, batez ere hiri handietan, eta jende asko mugitzen den lekuetan ez, herritarrak ardura izaten dute euren segurtasunagatik, eta hor, segurua da Bilbo? Segurtasuna beharrezkoa da. Hiri atraktiboa nahi badugu euki, segurtasuna euki behar dugu. Zuk uste duzu edo baten batek uste du turra Bilbora etorriko zala Bilboz hiri segurtasuna ez balaik izango? Nik esango nuke ezetz. Eta zuk uste duzu adibidez orain garapen jasangarrien helburua lortzeko Bilbon daukagu agenda 2030ko sekretariado lokala, ONUko sekretariado lokala Bilbon euki, hiri segurua ez balitz izango ez genuke hori Bilbon eukiko. Horregatik dinot, hiri segurua garela. Horrek esan nahi du Bilbon ez dala ezer gertatzen? Ez, gauza asko gertatzen dira. Horregatik gero eta polizia gehiago daukagu. 200 piko polizia gehiago azken 5 urteetan. Horrek esan nahi du geure preokupazioa eta geure okupazioa segurtasuna dela eta gure lehentasuna segurtasuna dela. Horregatik gabiz, segurtasuna lantzen eta detenitu gero eta gehiago egiten. Poliziaren efikazia gero eta handiagoa da. Eta, badaukagu momentu honetan, ardura batzu, labanak, dirata, lapurketak, horregatik lantzen ari gara, eta horregatik momentu honetan garatu dugu tresna oso baliogarria dana. Eta dire, segurtasun tailerrak, auzo guztietan egiten ari gara segurtasun tailerrak, auzo horretako auzokoekin eta elkarteekin, eta denon artean landu. Zer gertatzen ari da momentu honetan, Indautxun, San Francisco, Deustun, San Ignacio, landu beraiekin, eta nik uste dut emaitzak oso onak direla. Hor besteak beste, orain gutxi ere azken udaltzainei jarrera egin zitzaien Bilbon. Hala ere, badira batzutan ez, kasu batzuk normaletik ateratzen daitezkenak, eta arartekoak ez, orain gutxi ikerketa bat abiatu zuen, jarrera desegoki bategatik. Halakoak ez nola iristen dioztu Bilboko udaletik? Beitu, nik konfiantza osoa daukat gure udaltzaingoarengan eta poliziarengan. Eta uste dut, benetan, eta nik berba egin nuen arartekoagaz, kasu honi buruz, nik uste dut azten nagusiko kasu bat dala, eta benetan pentsatzen dut kasu honetan ez dutela arrazoirik. Nik uste dut poliziaren jarrera ona izan zala, nik uste dut polizia
baliabide guztiak erabili behar dutela poliziek pertsona bat detenitzeko, eta nola ez, beraien edo beraren eskubideak baita ere errespetatuz, baina daukagun formazioa, daukagun irizpideak Bilboko udaltzaingoan nik uste dut bat datozela irizpide guztiekin eta pertsona bakoitzaren eskubidekin baita ere. Ez, da nahi patuzu, segurtasunak berak baditu hainbat ertz, eta hor bestak beste lenez, labanez eta abarreren aipamena egin dugu, eta hor tira, ez, Eusko Jaurlaritzak martxan abiatutako, segurtasun pribatua, gune berezi batzuetan jartzekoa, lehenbiziko, froga edo Bilbon bertan izango da, ez, hori ere bada pausu bat segurtasuna bermatzaldera. Azkenean, lehen aipatu dudanez, baliabide guztiak erabili behar ditugu. Eta momentu honetan gobernuren iritzian hori martzan jarri behar bada, guk ados eta azkenean denon helburua da segurtasuna hobetzea eta metal detektagailuak beharrezkoak badira, metal detektagailuak eta dana izan behar da eta landu behar da baita ere hori ostalaritzako sektorearekin baita ere eta denon artean azkenean nik uste dut denon helburua dela segurtasuna hobetzea eta guk prest daukagu bai ertzaintzarekin lan egiteko, bai sektorekin, ostalaritzako sektorekin lan egiteko eta bai gizartearekin lan egiteko segurtasuna hobetzeko. Eta beste egal bati helduta ez, Bilbo jasangarria izan da egiten zabiltzaten lan guztiari erreparatuko diogu, eta hor bestak beste zatzoko albista bazen nola Bilbouseko autobus elektriko berriek Bilboko metroko argindar lan labur azalduta ez, erabiliko duen, eta hau aitzendaria da, ez da egiten esportagarriare bada proiektua, beraz zer nolako pisua du honek Bilborentzat? Bilbo gauza asko esportatzeko daukagu, baina, nik uste dut hau, beti esaten dugu kolaborazio publiko-pribatua oso importantea dela eta gure ezaguarri bat dela. Eta kasu honetan holantze gertatu da. EBE, Repsol, Bilboko udala, metro, hor egon gara lanean eta azkenean lortu dugu akordio bat Medusa proiektu horretan, Medusa deitzen da proiektua, eta azkenean erabili nahi dugu metroaren elektrizitatea geure hornidura lortzeko, geure autobusen hornidura elektrikoa lortzeko, eta era horretan, uste dut jasangarriagoak izan gaitezkela, efizienteagoak energetiko ikuspuntutik izango garelako, eta baita ere merkeago izango dalako geure sistemarentzako. Hor, gabean, erabiliko dugu edo hartuko dugu elektrizitate hori, eta era horretan hartuko dugu elektrizitatea gure autobusuentzako. Aintzindaria da, zuke aipatu duzuenez, eta nik uste dut ibilbide horretatik jarraitu behar dugula. Baina ez da hori bakarrik, gero eta autobus elektriko eta hibrido gehiago, badaukagu momentu honetan eta bide horretatik jarraituko dugu eta neurri gehiago hartu behar dira jasangarriagoak izateko. Gainera, Bilbo ez, beti izan da aldaketekin bat etorri den hiriburu bat ez, beraz, hau esan duzu ez, adibide bat dela, baina badaudela beste hainbeste, eta hor bada adibidez, eremuak peatonalizatzearen ez, aldeko apustua normala denez, gauza berriak izaten dira, herritarrak beti, aldaketak datozenean, batzutan mesfidatiak ere bagara, hor bada ez, Gran Bia esaterako, hala ere, balorazioa nolako egiten duzu ez, halako obrez? Ez da egon behar dudarik zein dan gure jarrera. Gero eta esparru gehiago irabazten ari gara oinezkoentzako. Hor daukagu hainbeste adibide, baina ez aintzineko adibideak, gaur egungo adibideak. Martxan daude, momentu honetan, Maria Díaz de Haro kalean egiten ari garen obra, eta baita ere Rodríguez Ariasen.
Eta baita ere, Iparragirreko kalean egin genuena, ez da? Gero eta esparru gehiago oinezkoentzako eta esparru gutxiago kotxeentzako. Hori da gaur egungo tendentzia hiri jasangarriagoetan. Eta Bilbo hiri jasangarria da, horregatik egiten dugu hori. Baita ere, irabazi dugu azken urteetan 10.000 metro karratu lorategietan. Eta urrengo planagaz irabaziko dugu beste 12.000 metro karratuak. Eta Gran Bian, azkenean Gran Bian, aztertu behar dugu ondo, oinezkoentzako baita ere, eremuak edo esparruak irabazteko. Zegnik mailan geneukan proiektuagaz, ez zan irabazten oinezkoentzako ezer. Horregatik jarri genuen dudan edo nik eskatu nuen, hau landu behar dugu gehiago eta landuko dugu gehiago, baina geure jarrera argi eta garbi geratzen da, aztertzen bada zeintzuk izan diren gure obrak azken urte hauetan. Bainera adierazle klimatikoak hor daude, beraz alako beharrezkoa izaten dira alako apustuak. Eta beste gai bati helduta ez, azpiegiturez eta gabiltzala, badago ere horrez abiadura handiko tren entzute txua ez, kritikatu egin zenun, bere ez, edo kritikatu izan duzu ez, apur bat geldo doan proiektua badela alaren argi erakutsi duzu ez, zein modutan nahi den Bilbora iristea, eta horrek ere apur bat ez, subterrazio horrek, apur bat nola da, argazkia edo Bilboko ere aldatu egingo du ez, nolakoa izango da? Trena abiadura handikoa izango da, baina prozesua ez da hain abiadura handikoa, eta hori behar dugu momentu honetan. Nik uste dut proiektua Bilborentzako, Bizkaiarentzako, esango nuke Euskadirentzako oso importantea dela. Beste hiriek abiadura handiko trena badute eta Bilbok ez badu, horrek esan nahi du lehiakortasuna galtzen dugula. Eta garapen ekonomikorako konektibidadea oso importantea da. Horregatik, nik alkatea naizen aldetik, beti eskatu dut proiektua alantza izan behar da, eta trena lurperatuta heldu behar dela Bilbora. Hori izan da beti neure proiektua, eta hori izango da neure proiektua etorkizunean ere. Eta hori lantzeko momentu honetan aurrera pausuak emoten ari gara. Adibidez, ministeritzak atera du, esleitu du proiektua, eta guk esleituko dugu abandoko plan berezia, master plana esleituko dugu. Horrek esan nahi du, aurre pausuak emoten ari garela. Eta hori izan behar da, eredua lan nahitzeko. Momentu honetan, lantzen ari gara edo lan taldean nik uste dut ona dela, eta gure asmoa behintzat izango da holantze jarraitzea. Zein izango da aldaketa nagusiena? Behitu, momentu honetan, hor Bilboko erdian daukagu izugarrizko hirigintza ikuspuntutik izugarrizko ezi ferrobiarioa esango nuke. Eta proiektuagaz hori desagertu egingo da. Eta hor, irabaziko dugu beste 1.000 metro karratuko esparrua hiriarentzako. Horrek esan nahi du, masterplanak esango du, hor zer eukiko dugun. Baina trena lurperatzen bada, irabaztiko dugu proiektu esparru hori. Eta era horretan lortuko dugu izugarrizko lotura San Francisco eta Bilbo erdiagaz. Eta hori baita ere, gizarte mailan nik uste dut importantea dela. Osondo, eta bukatze aldera, Bilbok baitu beste hainbeste ertz guztietarako ez dugu denborarik, beraz, maiatza ere hortxe dago, laster hauteskundeak datoz, eta dagoeneko noski bazabiltza lanean horretan ere ez, ikusi zaitugu auzo garrantzitsua bada, ez, herritarrak entzutea, lehenbiziko ez, gauza horixe da, beraz, ez, nola ari zara, bizitzen aurre kanpaina hau, eta, ez, kezka dituzte bilbotarrak eta nola erantzungo diezu horiei? Ezagutu nahi dut, nik uste dut hiria ondo ezagutzen dodala eta baita ere hirien auzoak, baina zehaztasunak momentu honetan behar ditugu zehaztasunak eta baita ere pertsona bakoitzaren kezkak, preokupazioak eta kritika baita ere, segaitxik ez. Eta nik aurkezten dodan preokupazio importanten bat izango nuke dela irisgarritasuna. Bilbo bakigu nola dan geografiko ikuspuntutik,
igo behar da, auzo asko geure mendien magalean dauz, eta behar ditugu gero eta astensore gehiago. Beitu, nik heldu nintzenean alkatetzara, bageneukan Bilbon 20 igogailu. Momentu honetan daukagu 64. Horrek esan nahi du, izugarrizko aurrera pausua eman behar dugula. Neure konpromisoa izango da hori hobetzea. Eta hor agertzen dira momentu honetan Mazustegiko igogailua, Artasuko igogailuak. Bazirudi, ez ziren posible olako igogailuak. Baina azkenean, aztertu dugu ondo, eta nik uste dut izugarrizko proiektuak eukiko ditugula, irtenbide bat emoteko Bilboko irisgarritasunari. Ondo, honekin hemen utzi barra daukagu elkarrizketa, ez orte hon orain lan askoko garaiak baitatoz, eskerrik asko gaur gurean izatearren. Eskerrik asko eta nahi duzun arte. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Apa, hemen itaka hori jotik, naizta gure gitarista Madriden egon. Hori da, eta duela hilabete batzuk, pizteak izaneko singlea argitaratu genuen gure plataforma guztietan. Eta guain ameka telebiztan okiko zuen entzun gai, así que, bueno, disfrutatu. Gozatu. Agur. Zerbait kontatu dit, aigea bezain azkezoa zela egan, iraganak erakutsi zidan, gertatuko zela. Bestiak! Juntasuna gutaz menderatzen doa, korrika joan aurretik gogoratu nitaz, utxika itzali ditugu argi guztiak, noiz bihurtu ginen piztiak. Bestiak! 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 Baino orain azkarragoa nahi, itzalak baino azkarragoa nahi, baino orain azkarragoa nahi, zure gezurrak baino azkarragoa nahi, baino orain azkarragoa nahi, nire beldurrak baino azkarragoa nahi. Bere zeneko gezi bat duzu bihotzean, baina gizi horren izauripen hau, eta sexu grina gobernatu zaitu, itzalak pareta betetzen duen bezala. Piztiak! Gehiago fidatzen ez nire begietaz, zure espainetaz baino, gogoratu dure momentu hoietaz, piztia bihurtu nahi baino zu gehiago. Piztiak! Piztiak!
Me ikustu egiten da kaso. Tira, ordu bata pasata iritsi da gaurko solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaur nirekin ditut hemen, hitz egiteko asmoa, Zizar Castillo eta Fermi Rubialta, ondo etorri. Bioi. Eta hasteko hizkuntza eskubidez arituko gara, izan ere Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak ebatzi du legez kanpokoa dela 34 langile publikori euskararen ezagutza eskatzean. Badukagu bideo bat gaia mahai gaineratzeko eta helduko diogu eztabaidari. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi du ezin dela euskaraz jakitea eskatu Gipuzkoako Foru Aldundiaren Uliazpi Fundazioan zaintzaile gisa dauden 34 lanpostuetako bat lortzeko, oposaketen bidez bete beharreko lanpostuak alegia. Luis Javier Murgotio epaiak sinatutako epaiaren arabera, euskararen normalkuntza plana ezin da oinarrizko eskubideen aurretik joan, eta euskara kasu honetan baldintzatzaile izateak urratu egiten du hizkuntza eskakizuna egiaztatzen ez dutenentzat lan publikoa egiteko eskubidea. Euskalgintzaren Kontseilua hizkuntza eskubideen behatokia UEMA eta Labek oso larritza jo dute epaia, eta botere judizialaren odlarraldian beste urrats bat dela adierazi dute. Debekuen logika horretan bizi gara eta uste dute dagoen azalpena horixe dela, ez? Gure albo estatuek logika monolinguista hori erabat txertatuta dutela eta hizkuntzaren ikuspegitik supremazismo hutsean ispilatzen dela hori. Epai horren aurrean Gipuzkoako Foru Aldundiak helegite jarriko duela iragarri du. Garbine Mendizabal Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendariak nabarmendu du euskaldunok eskubide osoa dugula zerbitzari publiko guztiekin euskaraz egin ahal izateko. Uliazpi Fundazioa Aldundiaren erakunde autonomoa da, eta dibertsitate funtzionala duten pertsonei eta haien senidei zerbitzu ematen die. 2021ko uztailean 34 zaintzaileren lan deialdia argitaratu zuen, eta horietatik 32an euskararen oinarrizko ezagutza eskatu zuen. Langileen ezagutza tasa normalizaziora gerturatu eta erabiltzaileen eskubideak bermatzeko helburuarekin. Auzitegiak baina ebatzi du oinarrizko eskubideen aurka egiten duela 34 zaintzaileri euskaraz jakitea eskatzeak. Testu inguru honetan Uliazpiko langileek protesta egin dute goizean EAEko Auzitegi Nagusiak hartutako erabakia epai euskarafoa dela salatuz, Labek eta Elak deituta. Langileentzat kolpe gogorra izan da epaia, iritzi diote hutsean uzten duela azken urteetan egindako lana. Tira, hemen eztabaidan irten da bereziki bete beharraren eta eskubidearen arteko, kasu honetan talka bera, espainola bete beharra, euskara eskubidea. Ni hasiko naz esaten, lehenik eta behin, askotan ematen duela askori ahazten jakola euskara estatu mailan hizkuntza ofiziala dela, hori lehenik eta behin, eta bideoan esan den moduan, azken finean publikoan aritzen bazara, nik badekot nire eskubidea edonora joateko, publikoki administrazioan murgiltzen edo ibiltzen den jendearekin, euskeraz berba egitera, ze nire eskubidea da. Orduan, atxekalde, alako sententziaten nire ustez dauzena da, edo dagoena da, euskarafobia hutsa, azken finean, dino bete beharrak, baina adibidez, pertsona hauen eskubideak non dauz. Imagina, gaude berba egiten, Gipuzkoan dagoen fundazio baten, Euskal Herrian gehien euskaraz egiten den herrialdean, zer gertatzen da pertsona horiek adibidez erderaz ez badute egiten? Orduan ez dute komunikatzeko eskubiderik, azken finean, gainera gaude egiten berba, aniztasun funtzionala daukaten pertsonekaz. Normalean komunikatzeko beste eredu batzuk dituztela eta beste modu batzuk dituztela eta behar bada eurentzako bere piktogramak edo bere esaldiak euskaraz baldin badira eta ez badute bermatzen zaintzen duten pertsonak euskara jakiteko zelan komunikatuko dira. Bere egunerokotasun eta bere oinarrizko gauzak egiteko adibidez. Hori da niri etorten jatena burure lehenengo. Gainera, atzo zabalduzen albistea da, baina azken denbora aldian ez talako hainbat ikusten gabiltza.
bereziki horrelako lanpostuetan absurdun eramatea da. Azken finean, zer herritar horiek ez dute horren eskubidea bermatuta, horren arabera, hori alde batetik. Ingelesa beharrezkoa hartzen den postuetan ez dugu talkarik egiten horiekin, edota ingelesa euskararen gainetik konsideratzen dute Espainiar batzuek, hau da, Espainiartzat ez balitz bezala tratatuta hizkuntza hau, azken finean, hori alde batetik. Eta beste aldetik, nik uste dut, bezain importantea da jakitea, ez da egitze motatako psikologia mota tratatzeko horiek, baina funtsezkoa ez badago bermatuta, lana nolabait debaldekoa izango dalako, ez da? Baina horra aipatzen da nola berez legeak esaten du herritarrak berdinak izan behar direla edo baldintza berdinak izan behar dituztela lan eskaintza publiko hauetara akzeitzerako orduan, ez? Honekin lotuta, berba egin aldugu zaintzaren inguruan. Orduan, zaintzaz denez jartzen erdigunean, gaude berba egiten momenturo, legen gainean, gaude berba egiten eskubide, ez bakarrik eskubide linguistiko baizik eta eskubideak, baina beti ematen dau, ez? Eta niri flipaten nagoena da, jendeak monolinguist, bakarrik berba egiten du erderaz eta harro sentitzea horretaz adibidez. Baina ez ikustea, hizkuntza batek ematen dotzuna da, aberastasuna ematen dotzuna da beste hainbat pertsona anitzekaz komunikatzea eta euretaz bebai ikastea, eta gertatzen dena da, beti gaude berba egiten, eta gainera opeetan gertatzen ari da asko, ez? Ez como, ahaztu egiten jake, Euskal Herrian gauzela, Espainiar administrazioaren menpe alde bat egon arren eta hizkuntza bat horre egon arren, gure eskubide linguistikoak ditugula, Euskal Herriko pertsonek dekogula gure eskubidea euskeraz egiteko edonon, eta gertatzen ari da, administrazio publikoan. Publikoa da guztiok ordaintzen duguna. Orduan, nire eskubide linguistikoak bermatutak ikusi nahi ditut. Eta haratago, ikusten dugunean, gainera, aniztasun funtzionala hori dela eta, nola ez da jartzen, pertsona hauek bere egoeratan, dituzten berezitasun horiek, esango leuke, hor zentroan eta mai gainean, egiten dugu da dana, automatikoki tratau jendeak berdin. Eta aniztasun funtzionala da, pertsona bate komunikatzeko era ezberdinak dira, gureak baino, eta orduan gertatzen dena da, kapazitismo hutsatik lan egiten dugula, eta pentsatzen dugula gure eskubide erdaldunak dauzela beste guztiaren gainetik. Eta ez dugu begiratzen orduan erabiltzaileak behar dauganak. Bai, ez baina ipatuztu nola oposizioekin ari den iguale gehien bat. Eta horretaz gain, euskaraz dakienentzako euskara ezagutza bat da. Beraz, diskriminazio dago ezagutza hori ez menperatzearen, eta beste ezagutzak ez orduan, absurditate horretan jausten direla, ez da? Ze eskatzen badira nolabaiteko ikasketa mota batzuk zergatik horretan ere, zerbitzatu behar denean. Hala ez da ezagutza bat, zera euskera ere. Ja, beste kontuak aparte, zelan tratatzen dituzten euskaldunak diren pertsonak. Horia da, bigarren mailako Espainiarrak argi dago. Gero separatismoak eta horrelako kontu politikoak nor sortzen dituen. Bai, ez baina hemen ikusi dugu nola langileak eurak protestara jo duten, beraz langileak bakite erabiltzaile horiek behar dutela. Langileek ere euskaraz jakitea eta euskara erabiltza, eta hor, zeinek egin beharko luke kontrola, ez da? Ze azkenean, ego Euskal Herrian gertatzen dena da, administrazioak ere banatuta direla, gero kasik ez, udaletan ere batzutan ez elegitak sartzen dialakoekin, eta, kasua kasu, gauza gertatu daiteke Bilbon bertan, baina beste bat ez dakit Durangon. Bai, gertatzen den azken finean topatzen dugu kompetentziekaz, eta ondo dago behintzat, administrazioak ikustea halako sententziak buruz gorakoak direla, eta esatea, behitu guk errekurrido ingo dugu hau, azken finean ez dugu ikusten, eta zuk esan bezala. Zuk adibidez, izateko gizarte integratzailea edo izateko gizarte hezitzailea.
zuk behar dozu unibertsitatetik pasa izana. Orduan, esan aldogu pasatu ez dugunok, protesta egingo dugu, porque, claro, ez gaituzte berdin tratetan, behar bada, 15 urte esperientzia deko, baina, claro, titulo bat ez dekogunez, titulo hori izan behar da euskaraz izatea. Ze erabiltzaile horiek euskaldunak dire eta bere eskubidea bermatuta egon behar da. Ezken nik ez dakit, noraino helduko garen, euskarafobia honekin, azken finean, datorrena, gainerat jarraitzen gaituzte tratatzen, ez bakarrik de bigarren mailako herritar moduan, baizik eta basatiak behitu hauek, euskaldunak direla, eta jendeak askok ez dago hartzen gure, ez dago ezagutzen, porque ez du nahi, baina gure aberastasuna ez du hartzen barne eta gero ez, estereotipoak, eta berba egin aldugu ordutaz honen inguruan. Baina ezke da, nahiko da ni individualki, nik nahi dodana horren gainean jartzea eta epaile batek esatea baietza emotean niri, non hainbat eta hainbat erabiltzaileen eta euskaldun pertsonen eskubideak, lurpetik bota egiten direla. Eta gaur egun hezkuntza sistemak bermatzen duela euskara ikasteko zera aukera. Hori da. Hori guztiz bermatuta dagoela, esan nahi dut, nahi duenak egin dezake. Beraz, egiten ez duena, hala edo nola da, nahi ez duelako. Beraz, non dago bere eskubideak nolabait zapalduta. Eta gorroto bat, nik uste dut hori bebai ideologiarekin datorrela bat, eta azken finean, gorroto bat igertzen da, porque zuk esan bezala, 4 hilabetetik hasita, aurreskoletan, edonor jakin behar dau euskeraz, zure umeekaz egoteko. Pasatzen gara 16 arte, non gure hezkuntza bermatuta dago, printzipioz legez. Eta gure hezkuntza euskeraz da, batez bat. Batzuk, badauz eskola batzuk, hor katolikoak ez dakiz zer, erderaz egiten da bienak, edo behereduan, baina euren kontura. Badakit zure gurasoak behar bada ez dutela ondo aukeratu zuretzako? Baina ezkeu besteok gurasoak behar bada, eginda besportzua, eurak erdaldunak izan arren, sartu egin gaituzte eskoleta publikoan edo ikastoletan ikasteko euskeraz, egin dugu esfortzua gure ingurunea erdalduna izan arren, eta zuek zatozie eskatzeko zuen eskubideak, eta gureak non dauz. Adibidez. Eta gainera horren sistema, ia orain 40 urte esarrita dago, esan nahi dut. Orain 40 urte hezkuntza sisteman sartu zirenek, teorian, gutxienez, eta praktikan zorionez, hainbat eta hainbat, lortzeko aukera izan dutela, guztiz bermatuta, berdintasun horretan, berdintasun orokorrean, esan nahi dut. Ni sartu nintzen urtean, eskolan, elebitasuna hasi izan. Eta nire amak borrokatu zeuan, bere momentuan zetorrelako diktaduratik eta ezin zuen ez ikasi, ala, bota, zure eskubideak, ikasi gure kultura, ikasi oinarritik, baina gaur egun, ematen dau, non eske datoz, eske inposaketak, ze inposaketak. Euskal Herrian euskaraz bizi nahi dugu. Ez badozu nahi, eremu pribatuan, edo zure lagunekaz, edo ez dakizer, egizu erderaz, ez dago inolako arazorik, baina publikoa ordaintzen dugu guztiok. Punto, ez da baidarik. Ez litzateke egon beharko. Beste bat helduko diogu orain eskubidez gabiltzala hitz egiten izan ere, 24 orduen buruan 2 preso hil dira Euskal Herriko espetxetan, ez? Bata Zabaian, aste hartan eta atzo asteazkenarekin martutenen, ez? Zer eragin dizue halako berriak eta, injuntu ikustak? Beste baldintzapean hilko balira 2 pertsona, erantzunkizun handia duena horretaz, berehala bere dimisioa aurkeztuko zuen. Eta 2 preso horiek eta preso guztiak, justizia sailburuaren menpe eta horren zer ardurapean daudela. Eta zerbait hori baino grabeagorik ez badago, esango didazua ezer den. Esan nahi dut, hori baino grabeagorik nik uste dut ez dagoela. Jakina, topatzen dugu beste populazio esparru bat, nolabait, euskaldunak bezala, hauek 2. mailakoak, ez hau 3. edo 4. mailakoak ere. Eta gainera badaude, azkenengoan, harrigarria egiten dutela zera kasua, behin-behineko espetxealdean zegoen 57 urteko pertsona bat. Esan nahi dut,
larria baldin bada aurreko kasuan 22 urteko gazte bat, ez da kasualitatea, badirudi, isolamendutik zetorrela. Esan nahi dut, argi dago gizarte honetan, bizitza guztiak ez dute balio berdina dutela. Ez gainera horre berriak eta zabaltzan esaten da hildakoak ez duela muerte natural, ez? Bezala aipatzen da, baina horren atzean naturaltasunik. Nik uste dut, lehenik eta behin, agurra botatzea eta bialtzea familiei, zenidei eta hainbat lagunei, porque nik uste dut eriotza bat inoiz ez dala erreza, baina halako egoeratan gertatzen danean, erantzunak ez izatea eta erantzunkizunak ezin lortzea, ze azken finean, zuk esan bezala, ez? Badauz pertsona batzuk non espetxe politika hauek dira krudeltasunean oinarritutak eta beste aldetik, dekogu sistema bat non berbaiten dabe erreinsertzioaren inguruan, baina ez da egia, ze ikusten dugu zelan urtetzen diren eta gero sartzen diren, eta azkenean askotan dagoela sozioekonomikoki eta hainbat baldintzekaz lotuta non urtetzerakoan ez dute inolako babesik, ez dute inolako baldintzarik, eta dekogun sistema da bakarrik zigorpean oinarrituta. Hori lehenik eta behin. Eta orduan ikusten dugu, adibidez, isolamendu nik uste dut dela eskizofrenia fabrika bat, isolamenduak egiten dauana pertsona bati hainbat ordu eta ordu eta ordu bakarrik egon, inolako komunikazio barik, inolako entretenimendu barik, nik uste dut dela tortura modu brutala. Orduan, gainera jakitea edo esatea eta gainera jartzea como sorpresa moduan ez zegoela antisuizidion menpeko adibidez 22 urteko mutila, gero bebai hiltzea kartzela baten bakarrik azken finean erizaintza arazoia zenean eta hor usten dotzuelako eta ez dago aproposten zaintza, ze azkenean pasatzen gara, ikusten dugu kalean nola zenbaki bat gara. Eta horrentzako izango da preso tal edo ez dakiz zer. Eta bakarrik zenbakien ematen dau pertsona, eskubide edo sentiberatasun barik diren pertsonak direla, edo ez dekotela inolako eskubiderek, edo ez dekotela bizitza berri bat egiteko eskubiderek, eta orduan ikusten dugu, zelan, askok ikusten dabe, bere irtenbide bakarra dela, bere buruarekin beste egitea, eta, klaro, zenolako mina eta eragin duen familientzako, porque ematen dau, jendeak, eske zigorra eman behar jake, porque egin dabe, porque eske zuri hiltzen badotzu ez dakizer, baina ez dakizu zenolako delitu motak egin dugu esan. Ze jendeak berba egiten dau, berba egitearren. Baina pertsona horiek, zenideak dituzte, badituzte bizitza bat, badute bizitza kanpoan, eta eusten dabe lastre pilo bat atzekaldetik. Eta inoiz ematen dau, berriro ere, zaintza ez danez jartzen erdigunean, ez dekotela inolako, ez eurak, ez ja euren zenideak eta gainera, gero ikusten dugu adibidez preso politikoen inguruan, zelan, mendeku sistema honek egiten duena da, zigortzea gainera zenideak, eta zigortzea lagunak, eta zigortzena zure ingurua. Orduan nik uste dut, sistema da dana, ez dakite inoiz lortuko dugun aldatzea, benetazko aldaketak egiteko eta programa reinsertatzaile horik benetan bultzatzeko eta gauzak ondo egiteko, baina momentuz, ikusiko ditugu hau, ez dakite Zabaien zenbat daroa guzan, baina uste dut 6-8 bat azkenengo 5 urtetan, niretzako da superlarri, eta hori inork ez dauela hartzen gainera erantzunkizunik. 1978ko konstituzioaren helburuetako bat, presoen reinserzioa dela, gizartaraztea. Argi dago, helburua ez dela betetzen, eta nik zalantzan jartzen dut bilatzen duenik ere. Hori alde batetik. Eta bestetik, inkestek diote, zelan Espainiako populazio gartzelarioa da
inoizko handiena Europa mailan. Esan nahi dut, ematen du, horrelako datuek ematen dute zelan arazoen aurrean, gizarte arazoen aurrean, erantzun bakarra da pertsonak isolatzea, iztea horrelako esparru itxi batzuetan. Eta gertatzen direnean horrelako gauzak beste aldera begiratzen du. Zezken finean, ematen du sistemak bilatzen duena da. Eta gero, egin aldugu bai, soziologikoki hausnarketa bat, non zenolako jatorriak adibidez, edo egoera sozioekonomikoak dituzten, gaur egun estatu mailan preso dauzen pertsonak. Eta errepikatzen da, gehiengotan, txiroak, lotuta dagoela azken finean, defentsa ona ez izatearekin, edo, gero gainera etortzen dira pertsona razializatuak, atzerritarrak, ematen dau, como que da azkenengo bilatuko dugu kloaka hori, sartuko ditugu, non gustukoak ez ditugun pertsonak, eta gero esango dugu, oso ondo egiten dugula gure gauzak, ze poliziak beti dago egiten bere lana. Orduan, bilatu beharrean, zenolako arazo sozioekonomiko edukatiboak dauzen edo hezkuntzakoak dauzen atzekaldetik, beti azken finean bilatzen da hori zigorra botatzea. Eta ni galdetzen diot gizarteari, benetan zigorraren bitartez lortuko dugu ziur sentitzea guretzeetan? Porque ematen dauk, zer da guretzako ziurtasuna, ez? Porque, hori beste eztabaida etxango litzateke, baina... Beldurra eta ziurtasun azken finean badakigu zergatik erabiltzen diren eta batez ere zertarako, ez da? Populazioa kontrolatzeako azken finean. Lehentxeago ere hemen izan da Bilboko alkatea eta esaten zuen segurtasunaren aurrean polizia behar zela, ez? Eta gora aipatzen zituen, balantzak egiterako orduan, zenbat pertsona atxilotu diren, zaitzin zen zifra ez, bazken urtean, beraz, geroz eta atxilotu gehiago, hobeto. Claro. Bai, eske hori da, claro, zifrak ematen dago eta arrazoia ematen dotzien, nola polizia gehiago dekogunez, atxiloketa gehiago dekoguz, ze heltzen gara asko sarinau edo, delituei. Orduan, claro, zer gertatzen da honekin, jendeak ziurtasun sentsazio hori deko niretzako gezurrezkoa dana, ze azken finean, zer da guretzako ziur sentitzea? Niretzako ziur sentitzea da lanpostu duin bat izatea, prestakuntza sozialak, izatea hezkuntza guztiontzako, izatea osasuna, izatea bermatzea etxebizitza, baina beste batzuentzako da bakarrik deliturik ez egotea. Claro, murriztu egiten dugu edo akotatu egiten dugu horretara, eta claro, jendea dago, ze ondo, polizia, gero eta gehiago. Eta militarizazio bat ikusten ari gara gure kaleetan, niretzako oso larria da azken finean, porque nik ez dakit, baina niri ez zait bat ere ziur sentiarazten 15 polizia aurrean izatea adibidez kontzentra baten aurrean. Niri beldurtzen nau. Porque ez dakigu zenolako, ez? Jende pertsona batek botatzen badau irain bat edo berbaiten badau gustaten jakeen hitz batek zer gertatuko da eureka, zer egingo da, zenolako reakzioa izango da bien. Orduan, polizia gero eta gehiago ziurtasuna ikusteko, bai, hori da batzuen, hori da neoliberalismoaren status quo azken finean bermatzeko eta jarraitzeko. Hau da gura duguna, hau da gure, nahi dugun gizartea, nahi dugu jendea giltzapean egotea ez dugunean gustokoa zer egiten da bien eta zigortu egiten ditugu eta gero, ondorioak dira, behar da inori ez jako inporta bi pertsona hil egin direla. Baina, batzuri inporta jaku. Bai, ez da, eta gero hor azken hilabetetan adibideak justu izan dira jende nagusiarekin lotutakoak, ez? Poliziari daukionez bazegoen Romoko zaharretxearen asunto hori, garbitzaia ikusitu guretzeta aurrean, ez? Tripoituak izaten, eta hor, azken legealdian hartu zuen gainera Eusko Jaurlaritzak espetxen eskumena bera, eta, hainbat gauza prometitzen ziren hor, hala ere hemen datu apuntata daukat, 2019-20 urteen artean bakarrik, ez, lehen aipatu dituzu, baina hor 11 preso hil dira EAeko kartzeletan. Baina nik uste dut, beste kontu osagarriagoak apur bat
osagarri horietatik aldenduta, niretzat importanteenak dudari gabe, badago ere nik uste dut interes politiko zuzen bat, nolabait, hauteskundeak ditugu hemendik bi hilabetetara, eta PNV-ren estrategia argia dela PP-ren esparrua okupatzea. Eta PP-ren esparruaren betidanik, beti izan da bandera moduan segurtasunaren kontua. Eta horrekin konbentitu nahi du PNV-ek. Eta nik uste dut, aspaldiko partez PNV-ek zera azpimarratzen dituela horrelako kontuak, alde batetik polizia gehiago agertzea kalean emoteko itxura zaintzen duela ziurtasuna, eta gero hori indarrarena. Nolabait okupatzeko horren esparru politikoa. Eta gero honekin batera gizartean bertan badagoela zoritxarrez joera bat horren arira, ez da individualismoarena, zuk aipatu duzuna neoliberalismoaren garapena, hori izango lirateke nolabait mikroskopioarekin ikus ditzakegun kontuak. Orokorrean ikusten dena da gizartenen frakaso itzela beste benetan importanteak diren gauzetan, ez da osasuntsuak garen ala ez, eta osasuntsuak baino gehiago ondo bizi garen eta pozik egiten ditugun gure gauzak bizitza honetan, ez da? Gero gainera, nik uste dut, edo gogorat, ez dut esango, baina polizia bere momentuan suposatzen zen zala jende txarra atxilotzeko, pertsona horietaz guzaintzeko eta babesteko, baina azkenengo boladan ikusten ari gara nola edozein gizarte parte hartzen duen edo den pertsona edozein motakoa kriminalizatuta izaten ari dela. Zuk esan bezala Romokoa, jende nagusiarekin, jendea arrastratzen kaletik, pasaren egunean gurutzetan egondako garbitzaileekaz, Tubacexeko greba, ez dakizein kontzentran hor eta dino, zelan da da como polarizazio bat. Orduan, da edo zaude gurekin edo gure kontra. Eta gertatzen dena da, ez bakarrik ze polizia eredu nahi dugun edo dakogun, ze hori bide bat ezberdinak dira, baina jendeak, gertatzen jatzunean zeo zer, nor deituko oso. Ze kontxo zagoz berba, zeren inguruan zauz berba egiten. Porque badakigu, delituak dauzela eta polizia dala lehenengo pertsona, edo lehenengo estatuak eta etorri behar dana, delitu hori, saiesteko edo ez dakiz zer. Baina horrek ez du esan nahi militarizazio bat eruntzion behar garela. Edo kontzentra bat dagoenean langileak dauzela euren eskubideak eskatuten, bere eskubidea dela eskatzea eta hastea jotzen. Eta gero zuzoaz, ertzaina moduan, polizia municipal moduan, eta zoaz pertsona horiekaz, poteak hartzen, baina, zorabiatzen ari gara gizarte honetan. Ezke, zure ama izan alda, zure aizta izan alda, zure amuma izan alda, bere eskubiden alde dagoena borrokatzen, eta datoz, eta hasten dira jotzen jendea, zer nolako provokazioa egingo dau garbitzaile batek? Esaten dotzulako, ezke zaude men eskatzeko ez da... Mesedez eta favorez. Ezke pasatu gara, edo zer gauza, dala ja falta la autoridad, eta, klaro, honen atzekaldean zer dagoen la ley Mordaza. Eta horretan oinarrituta gertatzen dena da, ni eurek horrekin babestu egiten dirala, ezke iraindu egin nau. Baina iraintzeak ez da agresio bat da. Noraino da agresio bat pertsona batek bere eskubideak eskatzen ari duen bitartean. Join zaitu, porque, claro, berrogei, irurogei, ez dakizen bat urtetako emakume batek benetan alako armarion potrau baten kontra izango da pertsona arriskutsua, mesedez eta favorez. Eta gertatzen dena da, hor dagoela pertsona bat, nik ez dakizen lan deitzen den bez, erantzun gizunak hartu beharko leukena, eta ikusten dagoela dana supernormala. Ezke beti daude bere lana egiten. Eta gure eskubideak, eta zeinen eskubideak daude babesten, zeinenak, zuonak,
dirudun pertsonena. Privatizazioak egiten ari da bien pertsonena, gobernuaren, baina ez esan gu babesten gaituela. Baina gero zer gertatzen da, saldu egiten da, eta pertsonek, kaleko jendeak pentsatzen duela babestuta dauzela eurengatik. Zu pentsatzen dozu, adibidez, etxe bizitzatik bota behar bazaituzte, ez dirala joango zu jotzen. Claro, bai, gero joan zaitez lotarra. Bai, ez, eta horre, apurat aldatzeke geratzen diren sistemez bada beste bat, ez, zaintzarena, ez, orain badator badugu gainean martxoaren 8 eta hor mugimendu feministak zaintza eredua aldatzeko deia egin du. Ikusiko dugu bideo bat, ez, apurat aurreko egunan aurkeztu zuten leloa, eta apurat asmo orokorrak ikusiko dugu eta helduko diogu. Eta aurrean dugun zaintza sistema heteropatriarkala suntsitzeko, martxoaren 8an Euskal Herriko kaleak hartuko ditugu. EAJak, PSNek, CNek eta Confebaskek zaintza behar desberdinak merkantilizatzearen, privatizatzearen eta haiekin espekulatzearen ardura dute. Tira ez, zaintza erdigunean jartzaren beharra ez, beste urteazutan ere aipatu izan da, horixe aldarrikatu da, horixe aldarrikatzen jarraitzen da, ez delako aldaketarik izan, eta hor, besteak beste ez, markatzen zuten erruduntzat, hainbat eragileren hartan, patronalak eta apurrat ez, ekonomia eta ekonomiatik zaintza merkantilizatzen duten figurak. Dago beste sektoreak bezala feminizatuta dauden sektoreak dira pobrenak, gutxien kobratzen dutenak, eta bar, ez da, diot. Nolabait funtzionatzeko sistema kapitalista hau, batzuk oso gutxi asko irabazteko eta gehiengoak gutxi kobratzeko ezinbestekoa da izatea subjektu bat, kasu honetan emakumea, egin dezala orokorrean horrelako lanak, ez da. Nik dena den, nik uste dut etorkizunari begira, beste aldarrikatzeko mugimenduak ez bezala, adibidez, aldarrikatzen denean osasun sistema publikoagoa, aldarrikatzen denean beste motatako zera aldarrikapenak sozialak, normalean, diot, nire adineko belaunaldiak dira batez ere zoritxarrez gehien agertzen diren manifa horietan mugimendu feministan izan ezik. Mugimendu feministak zorionez ikusten direla pertsona gazteak. Eta beste borroketan adibidez, ez nuke esango nik desagertuta daudela gazteak, baina nahiko urriak ikusten dira horren irudietan oso ondo igertzen direla horrelako mugimenduak. Beraz, nolabait, gauza hori aztertzeko kontua izango litzateke batez ere etorkizunari begira, ez da? Bai ez, gainera hor, zaintzaz gainera gabiltzanean badira indize batzuk, eta gaur egungo belaunaldiek izango dute, orain egoera ez bada ona, urte batzuk barru, oraindik eta txarragoa izan daiteke aldaketarik ezeran. Hori, aldaketarik ez badira gauzatzen, ikusiko dugu zelan gure hurrengo belaunaldia izango ditu gauzak asko gogor edo nik uste dut dagoela, niri martxoak 8 heltzen naizenean da urtean zehar emakumeok bizi duguna, baina dago dana kontzentratuta eta da oso unkigarria eta gainera mingarria. Ze
ikusten dugu zeran urtero eta urtero gure aurretik etorri direnak eta gu jarraitzen dugula eta jarraituko dabe gure alabek egiten eskatuten gauza berak, bai egia da aldarrikapenak moldatzen direla, bai, feminismoak zelan aldatu dan urteetan zehar, aldarrikapen horiek, bai, saiatzen enkajatzen, hainbat eta hainbat diskriminazio, hainbat eta hainbat behar sortzen direna, bai, egunerokotasunaren ondorioz, eta egia da, saiatzen dugula, baina gaude monstro baten kontra borroketan, eta egia da, Confebask edo Eusko Jaurlaritzak edo egiten duena da, dekogun egoera larritzea, eurak ez dira, esango genuke, erantzunkile zuzenak, porque azken finean hau da, estrukturalki eta sistematikoki dagoen diskriminazio bat emakumeon kontra, eta gertatzen dena da, eurak larritzen dabie, zergaitik. Azken finean, ikusi dutela, nola prekarizazioaren ondorioz eta feminizazioaren, txirotasunaren feminizazioaren ondorioz, negozio bat egin dabe. Berbain aldugu, txirotasunaren inguruan negozio bat dagoela, jada, adibidez prestakuntza, gizarte prestakuntzekaz, hainbat laguntzekaz dakizet, baina gainera, ikusi dabe filon, eta filoi hori da zaintza. Zaintza eta, zaintzaren barne, azken finean, garbiketa, ikusten dugu, prekarizatuta dauzen sektoren, eta hor daude hainbat eta hainbat agentzia, eta hainbat eta hainbat burokratikoki bebai, Eusko Jaurlaritzak adibidez, badau gauza oso larria egiten niretzako, non emakumeak doia zenean adibidez lanbidera, bakarrik eskaintzen dotziez, feminizazio horrekin eta zaintzarekin lotuta dauzen ikasketak burutzeko. Zelan da posible hau? 2023an gaude. Jarraitzen dugu, gainera zuzentzen, gizartearen sektore bati bakarrik zaintza. Zergaitik adibidez ikusten dugu kurtzuetan, nik egin ditu dela irakasle moduan, eta bakarrik emakumeak. Baten topatzen duzu gizon bat, eske niri gustatzen zait, baina hau ez da eskaintzen. Eta gero, bestaldetik dekogu maskulinizatuta dauzen sektoreak. Orduan, zelan lortuko ditu nahi ditugun aldarrikapen horiek poterea duten aferetatik espada jartzen mai gainean aldaketa, errotik datorren aldaketa bat egin behar dela. Eta hori ikusten da adibidez, ez bakarrik nagusitan lanbiden, baizik eta eskoletan, heziketa azten danean erdi mailako heziketa adibidez, orientatzailea jarraitzen dabe zuke eta dago lotuta estetikarekin edo zaintzarekin eta mutilentzako, esango dugu indarrarekin lotuta dagoena, mekanizazioa, ez dakiz zer, soldadura, alakoak. Orduan, zelan aldatuko dugu gauza? Niretzako da, eske... Aspaldiko urtetan zuk aipatzen duzunarekin lotuta, dik esango nuke, orokorrean, emakume gehiago ikusten direla sektore guztietan, badakigu ze sektoretan daude batez ere konzentratuta, baina alderantzizko joera ez dela gertatu. Gizonak edo mutilak jarraitzen dute konzentratuta sektore berdinetan. Ez da kontrako norantzko edo kontrako joera gertatu, hau da zabaltzeko gizonei edo mutilei horrelako bideak. Eta argi dago zergatik. Nik uste dut arrazoia dela, batez ere feminizatuta dauden sektoreak da inork nahi ez dituen sektoreak. Hori da lehenengo arrazoia. Bigarrena ere nik uste dut horrelako kontuak gutxi tratatuak izan dira orain arte eta sartuko ginateke segurazki maskulinitate berrien gaietan eta horrelako gauzak nik uste dut jorratu beharrekoak dira ezinbeste, ezta? Ez
Baina hori hitz egiten da, gizonezkoak sektore feministatuetan sartzeaz, baina sektore hori prekario izaten jarraituko du, eta hor ez da aldaketarik espero. Pasaren egunean ikusi nuen meme bat, eta oso ona izan zala, berba egiten zutenean de maskulinitate berrien inguruan, hasten ez badute egiten aste bat egunero garbitzen komunak, orduan ez daitez ala berbarik egin maskulinitate berri horren inguruan. Eta niretzako, sakon aztertuz alako esaldi txiker bat, egia da, zuk dinosuna, ez du inork egin nahi. Bale, zer gaitik? Txarren ordainduta dauden sektoreak direlako. Prekarietate, eta lotu behar dugu, gure ongizate horrekin, ze behar dugu pertsonak. Behar dugu prekarietatean ez bizitzea, behar dugu gure bizitzen antolakuntzarako, ekonomikoki funtseskoa dan soldatak izatea, eta ez tekogu. Adibidez, pentsiodun izatea da prekarizazio hutsa bizitzea. Eta 1.080 euro jasotzea ematen daudala, ez dakite, 1.000.000 bat hartzen dozula hilero. Orain, SMI dau 1.050 eurotan uste dut, Osea, hori da, gutxi gora bera, baina beti esaten zuten, ematen badugu historikoki, ematen baditugu oporrak, enpresak bertan bera geldituko dira. Ematen badugu ez dakiz zer, bertan bera geldituko dira. 8 ordu lan egingo badur, baina jarri duinak diren soldatak hori hasteko. Porque, claro, ni bermatu albadot neure bizitza, behintzat ekonomikoki, porque guztio gara gure beharren esklabuak. Zer, azken finean, behar dugu gauzak ordaintzea. Eta sistema kapitalista honetan, da hor dagoen gurpil bat, non aktibatu egiten da zure soldatarekin, gero berriro soldata, berriro ez dakizer, berriro ordaintzea, baina ez badugu prekarizazio horrekin amaitzen eta feminizazio horrekin amaitzen, gertatzen ari dana gauzak larriagoak direla, gero eta greba gehiago ikusiko ditugu, gero eta aldarrikapen gehiago, gero eta protesta gehiago, eta horrekin zenolako violentzia datorren pertsona horien kontra. Bada sektore zaurgarria eta oraindik zaurgarriago... Eta ekonomia beltzaren pisurik handienetako bat horretan dago. Zergatik posiblea da eta mantendu egin da Espainia bezalako ekonomia bat teorian langabezia 20% ailegatzen zena ezer gertatu gabe. Argiz egoela eta denok jakin dugu, zegoela oso ekonomia beltza handituta. Eta nork osatzen zuen batez ere horrelako sektorek, emakumeek etxetik kanpo, hori deklaratuta zeuden lanetan. Zer gertatzen da? Ondorioz, ez dute kobratzen pensiorik, jakina despidorik ere ez, eta bar. Esan nahi dut, hortik dator ere txiroak zera bihurtzeko fenomenoak, ez da? Horretan oso gutxi inbertitzen da adibidez egiteko zera kontrolak eta eta ikusteko nondik etor daitezken milioika eta milioika ataratzen diren hortik etekinak. Baina horri gehitzen zaio eta justo martxoaren 8 ere aldarrikatzen dute Espainiako atzerritartasun legea indargabetzea, ez? Oraindik eta, egoera horren oraindik eta txarrago, ez, badirelako beste... Baina horretan ere badagoela nolabaiteko zera bi aldetako, bata polita eta bestea itxusia. Ez dute nahi zera kanpotarrak horren kontra jotzen dutela, baina aldiz sistema kapitalistak behar duela kanpoko zera alde batetik kompetentzia egiteko bertakoen apur bat altuagoak diren soldatekin eta bestetik horrelako lan txiroetan betetzeko, ez da? Eta eskatzen da benan, behar dugu kanpotarrak bebai izateko umeak, dira fabrika moduan izango balira. Gaur dago, sartu da eta dauko kongresuak dako 6 hilabete aurrera eroateko, IPL bat eginda eskatuten erregularizazio masibo bat egitea, 700.000 sinadura aurkeztu dabe, lege bat aurrera joateko eta tarratzeko 500.000 sinadura
behar dute, hainbat eta hainbat eragile sozial daude itxaroten, kongresuak horren gainean eztabaidatzeko eta horren gainean espero dugu baietza egiteko badakigu atzerritar legea ez dutela bertan bera utziko, porque azken finean Espainiako fronterak ondo defendatu egin behar dira, baina bai egia da, 500.000 pertsona horren erregularizazio hori ematen bada, izango da azken finean, lan egiteko aukerak izateko eta azkenean horrek ze nolako ondorio positiboak dituen kotizatzeko momentuan, hori arka publikoak bai gora joateko, porque eske nik ez dut ulertzen zer ikusten dabe txarto pertsonaz erregularizatzeaz eta horrela lan egiteaz eskubidea izatea, porque horrek eske kapitalismo hutsa da. Eta azken finean horrek ekarriko dagoena da, kotizazio de hecho, jendeak badau bulo bat, non esaten dabe, eske hartzen dabe Espainia mailan dauzen lan prestazio gehienak, eta ez da egia. Ikusten ari garaz, nola 3 milioi pertsona dauzen kotizatzen gizarte segurantzan, eta barkatu, baina hori dago gure nagusien soldatak eta pentsinoak ordain duten, jubilazio pentsinoak ordain duten. Orduan, ez dugu nahi, baina nahi ditugu, baina gero zelan tratatzen dugu zan. Eta tira bukatze aldera hor bada martxoaren 8arekin lotutako beste kontu bat, ez azken egunotan prentsan ikusi duguna izan dela Idoia Mendiak egiten zuen iragarpena martxoaren 8a jai bihurtzaena, ez? Gero jarraian ere, euren alderdiko sozioak ere, Jaurlaritzatik bozeramaietzan Zupiriak esaten zuen ondo aztertu beharreko zerbait zela, Mendiak, ez duela oposizio handirik ikusi, beraz, gaur ere legebiltzarran eztabaidatzekoa zen, ez dakit zertan edo nolako eztabaida eman den. Nik uste dut argi dagoela, honen bitartez lortu nahi dena da folklorizazioa. Ez da ikustea bezala Che Guevara hori horrelako kamisetetan, Karibean bertan hor hartzen eta iraultza nolabait astuta beste toki baten. Eta hemen gainera zubia izan da, hori emakume gutxiago egoteko manifetan datorren urtean biderik errezena bai. Nik uste dut, alde bat, alako idei estrambotikoak dauki esanean, niri, ez dodaz hartzen serio, porque benetan, nik uste dut, politikari askoren aldetik dagoela tendentzia bat, non nik uste dut, eta igual gogor entzuten da, baina prostituitzen ari direla feminismoa. Sartzen dabe euren berbetan feminista izan behar garela, ez dakizer, jartzen dute alako lazitoa, martxoak 8an, eta gainontzeko urtean zehar segiten dugu. Pertsonen eta emakumen kontrako legeak. Azken finean, prekarizazio ez amaitzearekin, soldatak ez, zenolako ondorioak daukaten batez ere gure emakumeengan eta adibidez gure zaintzan. Ze emakume asko zaindu egiten dugu ez bakarrik gure umeak, baizik eta nagusiak. Hor deitzen dana mujer sandwich. Egin legeak hori ondo ekiditzeko, hori saiesteko, laguntzak emoteko, hori izango litzateke feminista izatea. Ez esatea behitu jartzen dut lasito bat eta emango dutzuet jai eguna. Porque holan zoazie poteak hartzen. Venga, mesez eta favorez. Hiru alkateari esan zer egin alardearekin adibidez. Adibidez. Bide zuzena dauka. Badauz, hainbat eta hainbat aldaketa. Eta gero hori bakarrik, mundialki dago, lortzen badugu, inditezek egindako, feminismo izatea logo bat, feminismoa ez da logo bat, da bizitza horratz bat, bizitzeko era bat, non jartzen dugu benetan saiatzen gara gure ditugun baliabide gitxiekin, bizitza jartzen dugu eta beste pertsonarekiko eta planetarekiko zaintza jartzen dugula erdigunean. Eta hauek egiten dabe negozioa eskedanataz. Horretik, esaten dudan, prostituzioaren inguruan, prostituitu egiten dabela izena. Nik ez dut nahi egun jaia izatea, niretzako da aldarrikapen eta borrokatzeko eguna, eta niretzako eta hainbat emakumeentzako. Orduan, mesez eta favorez, politikari moduan izan serio behintzat.
Bai, baina lehen aipatzen zenuen, ez? Nolako indarra duen gaur egun mugimendu feministak, adin guztietako jendeak eta abar, eta gainera, bada mugimendu bat lan egiten ari dena, gauzak lortzeko bidean dena, eta kontatu gabe horrekin ez, alako adierazpenak iristen direnean ere, ez? Osea, ez da, osea, nulertu. Ja, eske da betikoa, eske non dago mundu, osea, movimendu Euskal Herriko mugimendu feministarekin kontatzea, bere aldarrikapenekin, kontraprogramazioak egitea udaletxetan, ez direla inolako, osea, 3 alkateak edo 4 esango dugu Iruñarekin, ez dira, bueno, Iruñakoa bai, baina besteak ez dira jesarri mugimenduarekin, zeta zagozie berba egiten. Osea, nik ezin dut berbarik egin danez, osea, ez badakit zehozetaz, osea, itzi egin beharko nire ahoa. Baina eurak ez, osea, heltzen da eta guztio gara... Guztiak mutilak. Bueno, bai, guztiak mutilak, bueno, beste debate bat da, baina dinot. Osea, margostu egiten ditut moreze atzaskalak eta egun horretan soy el más feminista del mundo. Y es como, baina urtean zer egiten dozuen emakumeen aldetik. Zer egiten dozuen benetan, osea, parekidea den gizarte baten alde. Zer egiten dozue benetan patronalak ez gidatzeko zuen aukerak eta zure baliabide. Zer egiten dozue horretaz aldaketak dauzenean, orduan berbain aldugu behar bada jartzen dozuen lazitoa, ondo jarrita dagoela. Bai ez, honekin hemen utzi behar dugu solasaldia, gainera aurtengo honetan justo hauteskunde kutsua ere izango du ziurrenik asko egunak, helduko diogu heltzen denean, eskerrik asko joi gaur gurean izatearen. Eta jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu. Haupa dan hori, zugakoan enaz, eta animatu egiten dotzuet ez dira gai gure bideoklipa ikustera. Ez dira gai azkenean emakumeak sufritzen dugu zen hainbat bidegabekeri salatzeko abestia da, eta espero dugu gustoko izatea. Bezarkada bat. Ez dira gai